Gaba beltza, animen gaua, akarbaltz. Kalabazak ustu, kandelak piztu. Egunerokarekin hautsi eta bestelako bizipenak izateko aukera eskaintzen digu gau beltzak. Elkarrekin ospatuz, komunitatea sortuz, gertu ditugunak goxatuz, urrun ditugunak bihotzean sentituz. Jaiak euskeratik eta euskeraz bizituz, euskaltzaleak gara akulu. Gau beltza urriaren 31 ospatzen dugu Euskal Herrian. Ohitura zaharrak berreskuratuz, jaia berrasmatzen herriz herri. Eta zuek, zer ospatzen duzue? Gaba baltza, arima gaua, katu baltz, arimen gau beltza. Baina bihotzatzen mikro, euskeraz oiuka.